Santi Bruarden bizitza eta heriotza novela grafiko bilakatu du Arkaitz Kanok, edo bilakatu dute Arkaitz Kanok eta Adur Larreak. Gaur aurkeztu dute bi sortzaileek Antzara eguna izeneko obra. Zuri beltzean egin dute Santi Bruarren erretratua. Bere hilketaz gain, lan horretan politikari eta pediatrazenaren konpromisoan eta bizitza personalean ere sakonduna izan dute Kanok eta Larreak.